Hasiera hori, bueno, asoziazioko elkarteko jendeak hasi zuen, batez ere zinemaldian kolatan. Hmm? Horregatik da gure kartela urten kola bat. Kola Aha. diverso bat. Nola aterazan kolatan? Ba, batek esaten zu nolako pelikulak dauka personai bat, ez dakit, eta horrela izan zen, pixkat aurreneko selekzio hori horrela izaten zen. Horita usturte beranduago, ba, zinemaldia berarekin gaude elkarranean, eta bueno, ba, beharroiek, horita usturte pasari da, eta legeak eta errealitateak ere asko aldatu dira. Baina garaile batean ez zegoen gaur egungo legerik, eta beharra zegoen, orain ere bai, baina garaile horretan horrela izan.